kezkauta gaude airean kalidadeagaitik. Gai hau ez da berria, 2019tik ja badatorren zerbait da, garai hartan kotxetan erdoi mantxak, partikula gorrixkak nabaritu zian, eta horren ondorioz furgoneta bat egon zan, 2 neurketaldi egon zian, eta neurketa haiek emandakoan ebazpena izan da, parametro legaletan kokatuta daudela airearen kalidadeari dagozkion parametroiek. Halare, aurten, 2022 hasieran, urtarrila, otsaila, buelta hortan batez ere, nabarmena izan da, hainbat terrazatan, landaretan, hauts beltz bat, pinporta eguzkitan begiratuta kristalak diruditen pinporta txikiz osatuta, eta horrek berriro kezka piztu du. Zeigean arnazten, lurrian landatzen ditugun gauzak jateakoan zeigean jaten, eta kezka horrek bultzatuta, zenbait auzotar bildu gea, talde bat osatu dugu, neurriak hartu nahian, besteak beste eskatzen deuna da gaia iraunkortasun batekin lantzia, neurtzia, gure eskaeretako bada adibidez neurgailu finko bat egon daiela, ulertu dezagula arnazten den aire horrek zer daukan, ze ikustia zure terrazan hauts beltz hori hain nabarmen, dudik gabe, bai aurrengatik, bai geuregaitik, kezka handia eragiten du. Orduan, aurten lantaldia osatziaz aparte, sinadura bilketa bati ekin dio, bai Jaurlaritzaren ingurumen sailean aurkezteko, gaia serio hartu dezaten, eta esan bezala, bai azterketa momentuko egiteaz aparte, iraunkortasun batekin denboran gaia presente eukitzeko, neurgailu bat jarri dezaten, eta ea behintzat horrela, seguridade gehiagokin gauden eta konpontzen den pixkat hau. Azken urte honetan konturatu geha, eskolako eraikinean hainbat erdoi arrastoa saldu diala kanpo kaldetikan. Bai teilatuan, eguzki plaketan, leiho ertzetan, geure kotxeak ere badute olako arrasto bat, eta hori guztien arrazoia bat zeintzan ez genekin, baino nabarmena da, zerbait eguratzean edo hemen airean badagoela zerbait, kalte hori eragiteuna. Eta kezkatuta baita ere, gure osasunagatikan, eskolako organo gorenean gai atera, eta adostu genuen, gutun bat, lurralde ordezkariari gutun bat bidaltzea, eta hala egin dugu. Eta, bere bitartekaritza eskatuz ingurumen sailaren aurrean, azken finean, irtenbide batea aurkitzen dioten, egoera honi, eta konponbide bat, gu lasaiago bizitzeko eta sentitzeko. Sinadura biltzen jardun geha, nik uste dut 300 bat inguru bilduta daudela, eta auzotarren helburua honekin ez da enpresa iztia, ez lanpostuak entzia, hori bermatuta egon behar du. Eskatzen duguna da, beharrezko neurriak bete daitezela, ingurumen baldintzak behar bezala bete daitezela, eta denboran zehar, modu konstante batean berme guztiekin jardun dezatela. Lehen ere 2019an neurketak eta egon ziren, eta nik usten dut gaia pixka bat baretu zala, eta kutsadura aldetik ere pixka bat nibela jetxi zela edo, baina gero berriro ohartu gara eta ohartu ginen joan den neguan eta adibidez landaretan, ostotan da hauz beltz bat asaltzen zala, eta hori geunden kezkatuak, kotxeak berriro, barealdi bat ondoren berriro hasi ziren zikina askokin eta erdoi horrekin, eta berriro erabat kezkatu ginen. Eta berriro hasi dira mugimenduak, zeren, ostoak dauden bezalaxe, hau konkretuki osto hau ez da jaten, baina hemen hau egon berren letxua bat edo porrua edo beste edozein landare egon baliz, kezka ematen du, ze jaten nahi gean, ze arnazten nahi gean, eta hori, kezkatua gaude, eta zeren landariak eta beste edozein gauzak adierazten digu ze jausten zaion gainera.